Esan dezakegu hasiera egon zela Barainainen egindako abenduan egin ziren topaketa batzuetan, duela 3-4 urte egingo dira ja, eta dana zizenango topaketetan ildo desberdinak jorratu ziren, eta horietako bat izan zen euskara ildoarena. Eta jende nahiko bildu zen ildo horri buruz, euskarari buruz hitz egiten, eta hor bai ikusi zen, zelan Bizkaiko jende asko bazegoen euskararen inguruan hitz egin nahi zuena, eta euskararen bere osotasun horretan nonbaitetik tiratu zitekeela. Bizkaia mailan biltzen hasi ginen, eta handik sortu zen Bizkaia bai euskaldun eta ez euskaldunean lan egiteko molde batzuk sortu genituen. Eta konturatu ginen euskaldun eta ez euskaldunen artean desberdintasun handia zeudela, eta batez ere tiratzen hasi ginen gune ez euskaldun horretatik ikusten genuelako behar handiagoa zegoela euskararen inguruan lan egiteko. Datu genuen topaketa batzuk izan zitezkela edo izan zitekeela modu egoki bat errealitate guzti horiek, Bizkaia ez euskalduneko errealitate guzti horiek komunean jartzeko. Helburu nagusi izan da euskararen inguruan Bizkaiko gazte euskaltzaleok hausnarketa bat ematea, eta helburu hori kontuan hartuta ikusten nahiko bete dela. Gure artean egunean zeharritzen dugunaren arabera, bai dinamizatzen egon diren artean, bai parte hartzen egon diren artean, nahiko hausnarketa sakonak eman dira, jendea gaia edukiz betetzeko gogoekin etorri da, horrere batzuek komentatu dute, zeko teorikoa den kontu ez da, eta nik uste dut horretara etorri garela, beharrezkoa zela gainera horren inguruan modu teoriko batean eta maila teoriko batean hausnartzea, eta ez, askotan azalean geratzen diren eztabaida horretan, zerratik ez dugun euskaraz hitz egiten, baiz eta eduketara joan gara, sakontasunetara joan gara. Goizean jorratu dugun dinamiketako bat izan da, galderetako bat hori izan da, ez? Zanen ikusten dugun norbanako gisa eta kolektiboan edo gazte mugimenduan edo herri mugimenduan euskararen gaia. Eta bai, eta aurkezpenak egin ditugunean ere ikusi da zelan euskara erabiltzen dugun askotan, mai inguru baten inguruan gaudenean edo askotan politikari buruz hitz egiten dugunean edo lakoetan bai erabiltzen dugula asko euskara, baina gero hortik haratago edo mai horrietatik irtetzen garenean bai askotan erderara botatzen dugula. Orduan, gazte mugimenduan euskara egon badago, presentzia egon badago eta badakigu euskara. Eta euskaraz mintzatzen eta hitz egiten badakigu. Baina gero bai ikusten ditugula ahulezia asko hortik kanpora edo hortik kalera eramaten dugunean hizkuntza. Izan dugu ere mai inguru bat, alde batetik gaztolakundetik pertsona batekin, eta gero jakiteko euskaralditik ere bai, eta gero euskararen gaia kontrolatzen duen beste pertsona batekin ere egon nahi izan dugu. Euskararen gaia izateko hizkuntza aldetik bakarrik sakondu nahi dugun gai bat. Hau da, irautzarako balio duen gai bat ere badelako, eta hizkuntzatik haratago ere landu daiteken gai bat izan daitekelako. Termometroaren ariketan ere, bota dugun bai estapen bat, izan da ia euskara politikoa den edo ez. Horren inguran ere luze egon gara eztabaidatzen, ia euskarak politikoa izan behar duen, ia euskara politikaren barruan txertatu behar den. Hor nahiko argi daukagu euskara politikoa dela, euskara politikoki erabili izan dela, eta euskara politikoki erabili behar dela. Modu horretan kokatzen duguk ere euskaratik hori. Azkenean, bai euskaraz egiten dugunean, autu politiko baten baitan egitea, kontzientzia baten barruan, ideologizazio prozesu baten barruan, eta ez euskaraz, euskara hutsa erabiltzeagatik. Garrantzitsutzat aipatu nahiko nuke Portugaleten kokatu izana. Portugalete denotakigu oso eremu eta oso zonalde ardalduna dela, eskualde oso ardaldunean kokatuta dagoela, eta horrekin ere bilatu nahi izan dugu, bakigu korrontaren kontra nola baitu goazela, baina gogoz gaude, hausnarketa horiek plazaratzeko indarrez, eta gaurko egunetik
aterako den ondorio nagusia hori izango da, ezta? Ba, gazte mugimenduek euskaraz, baina batez ere euskaratik egin beharko dutela, edo hori izan dela guk finkatutako helburutako bat, eta bueno, modu transversal batean eta modu integratzaile batean kokatu beharko dugu euskara gazte mugimenduek dauzkaten hainbat borrokatan.